edozein kasutan gaur ematen du Orio, San Pedro, Donibaneko ere hortxe da, nahiko gogor ari direla. Ikusten dugu Donibaneko amore emateko prestez dagoela, estropada kuriosoa egiten ari dira, laugarren kale horretan arazo batzuk bai, oraingoz pixka bat atzeratu den bakarra Hondarribia da. Besteak hortxe dira estropada barruan. Bai, beste hiruak, oso segundo gutxin aldea dago, ez? Esan, Donibaneko aldea, laugarren kaletikan, esan duguna, uartean parian eta hortik atera hortan, izan dutela hor utzune bat edo itsasoa txarra zeukatelakoz, baina, errekuperak eta hundila egin dutela, eta, hor gainean daudela, ez? Ea kanpoko balitzak ikusten ditugunean diferentziak nolakoak diren, 8 minutu eta 20 segundu, Laister hurbilduko dira, gogora dezagun, Tiranek egin duela lehenengo txandan denborarik onena, horre lehen luzea egin eta gero 9 minutu 55 segundu. Hori markatuko dugu gaurko erreferentzi bezala, eta gero aterako ditugu beste ondorio batzuk. Bandera dago jokoan, urteko banderarik garrantzitsuena, Donostiakoa eta Kontxako urak, beti bezala hemen epaile lana egiten, eta beti esaten dugu polita izaten dela itxasonarekin eta itxaso txarrarekin nagusitasuna frogatzea. Gaur Orio edo Donibanekok bandera irabazi nahi badu, hori frogatu beharko du. Itxaso rebelde xamar honetan ere gai direla irabazteko. Itxaso zakar honetan gai direla estropada hon bat egiteko beren arraunka da asentatuz, ikusten da orain momentu honetan nola neko mugitua dagon olatu iska hoien bitartez. Ikusi atzeko belauntzia geldi dago eta mugitzen atzera eta aurrera, 9 minutu eta 20 segundu orain, minutu erdiren buruan izan behar dira untziak maniobra egiten. Beraz, ikusiko ditugu berehala distantzi jatorrak, Orio eta San Pedro ematen du estropadaren buruan ditugula, ikusi hor balizak, ala dirudi bai, eta askotan gertatzen den bezala, laugarren kaleko datu zehatza orain izango dugu ikusgai, Hondarribia behar bada etzegoen hain atzean, eta laugarren kaletik Donibaneko pitin bat atzeratua doa, Orio estropadaren buruan untzi bateko abantainaz bai, Baserri? Bai, ontzi baten aldia badauka, eta orain ziaboga ematea doaz, eta orain markatuko dituzte denbora jatorrak. Lanak Oriorentzat, lana hundiak hor Oriorentzat. Bai, hor ziaboga zabala eman du, Ez da ona izan Oriotarren maniobra, segundu batera San Pedro, 10-14 Donibaneko guk harturikoa, orain Hondarribia. Eta ikusi Orio noruz doan, aruntza nahi du joan, baina ez dakit posibilitate askorik izango duen. Guztiek egingo dute mugimendu hori, baina argi eta garbi Oriotarren ziaboga ez da izan onentsuena, errepikapenak ikusi beharko ditugu, Baserri. Bai, ziaboga txarra egite hori, hori da, gero zuk esan duzuna, bera ju nahi du hirugarren eta laugarren kaleraruntz, horregatik ez duain beste itxi, egin du zabala hartu abiadura mantentzeko beste kaleraruntz juteko, Hemen errepikapena. Nabarmen sartu da, 3 segundutako abantainaz hori aurretik. Ikuste behar bada itxixamarra egin dutela maniobra, baina hemendikan ezin gauza askorik ezan, eta korta bezalako maisu bati are eta gutxiago. Argi zegoen zeintzen hauen helburua, irten eta berehala 3. kale aldera joatea, eta erne Donibaneko ere, behitu, Baserri, asko joan zaie untzia, Behar bada, San Pedro tarrek egin dute ziabogarik txukunen hau. Bai, horre, ia pare atera dira eta trainero baten parean ia sartu, zertxo bat atzeago, baina alare abantaila handila atera dio ziabogan San Pedro. Orain ikusten dugun hobeto, Oriotarrak hor. Hortxe lanean baita ere San Pedro, Donibaneko arraunlariak azken kaletik. Hor katamaranean doan Ruben Cortijo gure kamera trebeak hartutako irudiak dira, eta ikusi arraunlarientzat eta baita ere gure teknikarientzat nolako arazoak diren hor, argi eta garbi arazo handiak Donibanekok ziaboga egiterakoan, eta laugarren kalean arazo batzuk izan eta gero ziabogan hor beste 2 segundu galtzea, benetan penagarria izan daiteke San Juan Darauentzat. Bai, ontzi erdi baten aldean sartu ziabogan eta irteerakoan ikustea, denbora atera dizutela buru jatea handia izaten da, eta gero gauz horiek luze guzian zehar errekuperatzea lan handia, asko kostatzen da. Baserri, behin-behineko denborak dira, guk harturikoak 10-0-6, baina erne Tiranek 9:45 egin baitu. Hau da, 12 segundu hobeagoa. Oriok baino, 12 segundu hobeagoa,
tiranek eginiko denbora. Bagoaz hau kontrastatzera, bien bitartean hor duzu zailkapena, lehen Ziaboga burututa gero, ateratako zailkapena. Tiranda kostape aurretik, Orio eta San Pedro 12-13 segundura. Hau datu harrigarria da, eta erne, joan zen asteko diferentziak, oraindikan kontutan hartzekoak dira. Ezan nahi dute alegia, Kostape eta Orioren artean, segundu asko ziren, 19 segundu, baina besteekiko ikusi egin beharko dugu zer gertatzen den. Goazen lehen bailen koldo aldalurren gara, datu horiek baiestatzera. Bai, baiestatu egingo ditugu zuek emandako denborak, alaxi izan direlako, 10-0 zazpi Oriok, San Pedrok 10-10, Donibanekok 10-14, eta Hondarribik 10-23, eta gurekin duguna Luis Javier Zalaberria, barkatu, San Pedrokoen buru egiten duena, pentsatzen dut, batera urduri, baina batera gustora ere, estropada ederra egiten ari zaretelako. Bai, nik uste gaurkoa kategorikoa dela, eta badirudi pixkat aurretik galtozela. Hori jokin nik uste tortxe, pare-pariano pixkat aurretik, eta orduan, kontentu duteko da. Alare, Ziabogan, beti pasatzean bezala, tanda batetik beste hemen difentzia da, eta Kostapek segundo batzuk atea dizkigu. Harrigarria dena da, hainbeste denbora ateratzea tiranek, bai zuei eta bai Oriotarrei ere. Harrigarria da, baina nik uste itxasua hala dela, eta demostratua do, kontxa zerbait ezberdina dela, ez dela hemen bare-bare dauden nahian gauzak, eta eosin gauz, oaizi alde batetik, oaizia bestetik hemen segundo batzuk ateatzeko gauz gutxi bihar da. Ia, joan den astean, gaur sortzi, triste xamar joan zineten Herrera aitortu beharra dago. Gaur, tristura hori post bihurtzera etorri zarete Donostiara. Saiatzeko ideakin geto zen da, nik uste mutilak ondo saiatzen nahi diala, eta gaur hor eskotan dago irabazte badeu, demostratuko dugu San Pedrore hor dagoela, honen artian, eta guk pixka temporadan pentsatzen genuna. Hala ere, banderako bagenak igun zala bandera irabazteko, baina, gauzak aladia hemen kontxan bandera irabazteko bi honetan denbona indiar da, baina batian galdu leike. Eskerrik asko. Eskerrik asko zuen. Illa Mikel hemen erabat sinistuta daudena Kostapekoak dira, denbora horiek ikusi edo entzun dituzten guk esan da, saltoka hasi dira, urduritasuna sekulakoa, izan ere Kostapek denbora oso ona markatu baitu, tiranek irabazi badu ere aurretik dira, Galiziarren aurretik, eta adi-adi beste guztiei begira dira San Juandarrak. Lehen jardunaldia eta lehen Ziaboga, hau da, 3 luze, estropadaren orokorrean 3 laurden kontutan hartuta, Orio hor behin-behineko zailkapen horretan aurretik, Donibaneko 9 segundura, ikusi Kostape, nola sartuko litzateken 3. tokian, eta tiran 4. postuan, beraz San Pedro eta Hondarribik.